Kaixo, ja Slearning instalatu dugu eta orain hasiko gara lehen urratsak ematen. Lehenengo gauza egin beharko nuke gorde dokumentua, emango diot, izena. Listo, gorde da. Bueno, orain, hemen txantilloiak ja egin dizkit egitura bat. Ekarri dut txantilloaren bidez, eta orain joango naiz nire eratzen. Nire erara, nire ikaseako era ekartzen nolabait. Egin beharko dudana da lehenengo hemen ezaugarrietan izenburua eman. Ikasegoeraren izenburua horri guztietan atera dadin. Gorde, listo, edukiak, eta hemen datu orokorrak sartu beharko nituzke. Hemen beti testu kuadro hauek, nolabait bloke hauek, editatzeko hemen daukagu arkatxo bat, klik egin, eta editatzeko modua agertzen zaigu. Hemen ja taula bat daukat, beraz jarriko nuke berriro izenburua, eta horrela betetzen joango nitzake. Hau, hobeto editatzeko, hemen ikusten duzu editoreak dituen gauza arruntak dauzkala, hobeto editatzeko, handitzeari ematen badiot, bateratzen zait pantalla osoan. Bukatzen dudanean, gorde. Eta horrela beste atal guztiekin. Bueno, hemen daukat faseka dago, antolatuta lehenengo fasean. Bi ataza daude. Nik bat nahikoa dut. Orduan, egin behar dudana da honi izena aldatu atazari. Esan behar da, gauza guzti hauek aurretik prest egon behar direla. Nik baditut, hemen antolatuta jarduera guztiak, ataza guztiak ja antolatuta dauzkat. Beraz, testua kopiatu eta itsatsi besterik ez daukat. Honi emango diot beste izen bat pagina honi. Berri izendatu eta eman diot izena. Lehenengo fasean ataza bat bakarri daukat, beraz bestea bigarrena eskubikoarekin eman eta ezabatuko dut. Beste horri bat nahiko banu txertatu, jarriko nitzake hemen, eta emango nioke gehitu horria. Eta ikusten duzue beste bat sortu zaidala. Zerotik jarriko nioke eskubikoarekin eman, berri izendatu, beste nahi dudana. Eta hemen joan beharko nitzake gehitzen testu kuadroiek. Nola? Gehitu testu idebaiz bat, edo hemendik ere txertatzeko aukera daukat. Bueno, hemen kontuan izan gauza bat. Nahiko banu txantilloiaren egitura berdinarekin, egin beharko nuke joan izenburu horiek sortzen. Ze itxura berdina lortuko dut gehitutakoan testu kuadro bat. Hemen ikusten duzue, editatzeko emango diot, eta hemen joango nitzake edukia sartzen. Baina badaukate baita ere bere iruditxoa. Iruditxoa sartzeko, hemen klik egin, eta banoa aurkitzera lehen daukana. Gordetzeko esango diot, eta joango nitzake horrela testu kuadroak gehitzen. Horriak kopiatzeko ez du aukera ematen, ikusi, baina posible da horri hau ja egitura duta daukaguna,
esportatu, gordeko nuke nire karpetan, da orain egingo duguna da, txertatu orria. Hau da, esportatu dudana, eta ikusten duzue, gehitu dela beste orri bat. Bale, orain egingo dut, honi ere izenburua eman behar diot, atazaren izenburua, editatu, eta hemen ere joango nitzake, testua idazten. Orriak lekuz aldatu beharko banitu, pentsa, aukeratzen dut hau, eta nahiko banu gora eraman, gezitxo honekin, eramaten dut gora, bera, nahi badut orri nagusiagoa jarri dezaket, honekin mugitzen dut. Eta hau guztia ikusteko nola gelditzen ari den, ze hau edizio moduan gaude, baina aurrebista moduan ikusi genezake hemendik. Listo, hasi gaitezke lanean orduan. Hurren arte.